ikamek aurten dituen kolegioan nintzen, eta frantzik segitzen zuen, ba, beren zeigu nuklearekin anomunduaren beste kontan. Algerian amazazpien zituen, eta han egingo ditu 183. Da, Hiroshimako erradiazio eina 800 aldiz. Ezan nahi, ahitzekoa da, ahitzekoa da. Gezurra zabaldu eta ahiskua eta ondorio ekologikoak eta osasunan diren ondorioak gutxi etxiz, hori da ahigaziena.